Egunon, denoi. Egunon, bai aldundik ordezkariei, bai udal hautetxiei, eta baita gainontzeko ikertzaile eta euskaltzale guztiei. Gaurkoa eta hain zuzen saioa, uneko saio berezia da, maila bat baina gehiagotan, bai personalean eta esango nuke lurraldea eta hizkuntza egitasmoaren ibilbidearen barruan ere, eta orduan badut Joseba Garmendiaren lana aurkezteko ohorea. Joseba Garmendia, ezaguna duzue, hainbat ekonomia arloan eta hainbat urte lan egin ditu, EHUko irakaslea da, ekonomia aplikatua sailekoa, eta Gasteizko ekonomia eta enpresa fakultateko irakaslea. Ibilbide luzea du, eta zerbait azpimarratu behar banu da Josebak duen begia batez ere gertaeren mekanika ulertu eta gertaeren mekanikan nola eragin proposatzeko, ezta? Eta, ezagutu genuen Zuberoa garatzen egitasmoaren diseinuan, eta diseinu hartan lezio ugari jaso genituen Josebaren aldetik, gero Pirineoan bizita lanean ere ezagutu genuen, eta behar bada ezagunagoa egin zen gero Sakanan, 2008-2010 urtetako krisi latz hartan, Josebak egindako lana bertako estrategiaren diseinuan eta bertako estrategia hori gauzatzeko egitasmoaren bultzadan, ikusi dugu Gasteizko Legebiltzarrean, ikusi dugu Nafarroko Legebiltzarrean ere azalpen horiek guztiak ematen, eta beraz urteak daramatza tokiko ekonomiaren aktibazioaz lan akademikoa egiten. Eta akademikoa egitean esan nahi dut, batez ere, zertan datzan tokikotasunak, zertan datzan horren aktibazioak, zein esperientzia egon diren, zer dioten batzuek, zer dioten bestek, zer ikasi dezakegun, eta zer proposatu. Eta hain zuzen ere, nolabait ere, gaur esku artean dugun lanak zera hori ematen digu, ezta? Gatozen bestalde ere gure kasura, eta gure kasuan aipatzekoa da, nolabait ere gure lurraldea ere zeharo desorekatzen ari dela, oraintxe bertan, eta ez da propio egindakoa, baina gaindegiak ere argitaratu du biztanleriaren azken datua, Estatistika Institutuek egun hauetan argitaratu dituzten azken datuekin, sarean duzue, Twitter sarean Lubiko jarriban jarri dugu, eta gure web horrian ere baukazue, eta hor zer ikusten dugu, nolabait ere lurraldea desorekatzen ari dela nabarmen, eta Euskal Herriak dauzkan lurralde konzentrazio mailak munduan punta-puntakoak direla. Lurralde konzentrazioa nolabait ere hiriguneetan biztanleria metatzea eta landaguneak nolabait ere proportzionalki askoz ere ahulago izatea. Une honetan, buruz eginez eta bataz beste 115 inguru da Euskal lurgunean bizi dena eta biztanlerien 87 hiriguneetan bizi da. Beraz, nolabait ere, lurraldea eta hizkuntza jardunaldi hauek begirada aski zehatz eta zorrotz jarria dute problematika honetan, eta Josebaren ibilbide akademikoa ere urte hauetan norabide horretan joan da. Beraz, uste dut oso une egokian datorrela lan hau, ezta? Aipatzekoa da, dena den, Iñaki Arregi elkarrizketatzeko suertea izan nuen 2000 urtean, bat aldizkariaren eta buruzarinez, 34. alean dago elkarrizketa, UEMari buruz egin genuen monografiko hartan, eta gauza asko aipatu zizkigun, baina aipatu zizkigun haietako batean, udalerri euskaldunetako ekonomiaz, zer, eta elkarrizketa osoan alako keinu neketxu bat gogoratzen dut, esan ez buf, eta hor, orain arte ez dugu ezer egin, eta asko dago egiteko. Eta geroztik 22 urte pasa dira, eta hemen gaude. Beraz, izan daiteke ere, Iñaki Arregik egindako bidean, aurrera goazela, eta ez dela gutxi, ezta. Beraz, hori esan da, eta Josebari bidea emateko, galdera handi badago hemen, ezta. Eta da, tokian tokiko garapen sozioekonomikoak eta bereziki udalerri euskaldunetakoak zein metodo behar du eta zein agenda. Kontuan hartuta, non gauden, eta ez gaude 2000 urtean, gertatu den guztia gertatu da, ikasi dugun guztia ikasten ari gara, eta hala, galdera zaharra berriro mahai gainean dugu inguru berri batean. Eta horrek nolabait ere bidea ematen digu, Josebari egunon esan,
eta, bueno, beste azalpenen bat o zuzenketaren bat egin behar badiazu esan dagoarekin. Egingo diazu, erki. Bueno, lehenengo galdera. Lan mardula da, eta beraz, lana antolatu dugu, multzo nagusi batzutan, eta elkarrizketa moduan edo bideratuko dugu, tartakan eronek ere ordularia zorrotzago zehatuko diot, jarriko diot Josebari. Eta beraz, lehenengo galdera lurralde eta hizkuntzaren arteko uztarketaz gogoa eta egiteko baliatzen da lui, eta nolabait ere, hor badugu berezitasun handi bat lurgune euskaldunean, eta honen iraupenerako estrategia berezia nahi dugu, behar dugu. Beraz, galdera da, ezta, Joseba, zure lanak tokiko estrategien inguruko iturri eta esperientziak jorratzen ditu. Beraz, galdetu beharrean naiz, euskaltasunak tokiko estrategia ekonomikoan zein ekarpen egin dezake? Ongenuko betez. Entzutena? Bai. Bale. Nik eta behin eskerrik asko bidatzeagatik, eta galderari erantzu baino lehenago bi gauz alde batetik eskerrak ematea Iñaki Arregi beka antolatu eta babestu duzuen guztioi, hau da, bai UEMA, bai Eusko Jaurlaritza, bai Foru Aldundia, baita ere Kontseilua eta bai Udako Euskal Unibertsitatea, hori lehenik eta behin. Bigarrena, igual, zertzela da pare bat ematea nola enfokatu nuen lan hau, zen ustez garrantzitsua dela, ze nahi eta jarri dizu eta aurkibidea ikusteko berreun horri aldea dira eta ez zidatelako gehiago idazten utzi, beste da laruren izango zidan. Orduan, lehenengo lau puntuak oso teorikoak dira, edo oso akademikoak dira. Niretzako praktikan eta baliogarria dira, batez ere azkeneko biak dira. Praktikatik ekarrita daudelako ideia horiek. Imanolek esan du nik akademia mundua mugitu nahi zela, baina nik akademiara iristen naiz bigarren pausoan. Nire lehenengo pausua praktikoa da, eta lurraldean bertan garapen estrategiak diseinatzen, antolatzen, bideratzen, eta interbentzioak egiten ikasi nuen momentu enten dakidana. Gero akademiara joan naiz, eta akademiak esaten duena gauza asko gustatu zaizkit, eta beste gauza asko ez zaizkit bat ere gustatu, edo uste dudalako oso abstraktua direla, edo etereoak, eta ez dutela lurra ikutzen. Orduan hori batetik. Eta, ja galderari sartuta, hau da, euskaltasunak tokiko garapenean zerbait dakarren. Lanean egiten dudan lehenengo azerketa da, ingurune euskaldunak edo udalerri euskaldunak deitzen direnak eta horietan bereziki arnasguneak konsideratzen direnak badute berezitasunen bat beste gainerako herriekin konparatuta. Nire ondorio nagusia da ezetz. Hau da, ekonomikoki aztertuta, demografikoki aztertuta, eta produktiboki aztertuta, eta fluxu demografikoen aztertuta. Ezin daiteke esan oso banaketa zorrotzik dagoena. Esan daitekena da, arnasguneetan herri txikiak diren heinean, edo herri oso txikiak diren heinean, despopulazio arazoak jasotzen dituzten edozein herrik dauzkan berezitasun berdinak edo antzekoak izan ditzazkeela. Hau da, ez dakit, Gipuzkoan egon daitezken udalerri arnasguneak konsideratzen diren herri txiki horietakoak, handiena Goizueta da, 700 biztanlerekin. Imaginatu, ez dauka diferentzia handirik Nafarroko Zaraitzu aurkitu daiteken edozein herriskarekin, edo inkluso Aragoian. Orduan, horre niretzako, ez daude horrela ezberdintasun definitorioak izan daitezkenak. Ezberdintasuna da erronka. Claro, hemen ez daukagu bakarrik erronka sozioekonomikoa. Erronka sozioekonomikoa batez ere dago, edo ekonomiko purua dago bideratuta, nola lortzen duzu jendea herri horietan geratzea. Eta herri horien iraunkortasuna epe luzera begira ziurtatzea. Eta horretarako behar duzu jardunketa ekonomiko bat, behar duzu balioa sortzea, behar duzu kapital metaketa prozesu bat, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, zentzu horretan, horre esaten dut esaldi bat, igual ez zaizuela bat ere gustatuko, baina nik uste esan beharra dagoena. Eta da,
Goizueta batetan edo Orexa batetan edo ez dakit nun egin daiteken interbentzio garapenari begira, garapen ekonomikoari begirako interbentzio bat ez da oso ezberdina izango Aragoiko Pirinioetako edo herrietan edo Zamoran egin daitekena edo Portugalen edo Frantziaren daiteken oso ezberdina ez da izango. Bai? Nago hitz egiten garapen ekonomiko puruari dagokionez. Garapenak dimentsio anitzak ditu, soziala ditu, ingurugiroarekin lotuta dago, giza eskubideekin ere lotuta dago, kulturarekin ere lotuta dago, baina ni enfokatu dut garapen ekonomikoan. Uste dudalako hor daukagula ahultasunik handienetako bat. Eta ikusi dudalako, ez dakit, 10 urterako trajektoria honetan, jende askok honetaz pentsatzen duenean, dagoela pentsatzen zerbitzuak lortzea. Garrantzitsua direnak, hau da, ikastetxe bat, hezkuntza herri txiki batetan, hezkuntza bertan egotea, umeak bertan hezitzea oso garrantzitsua da, eta azpiegitura oso garrantzitsua da. Osasun zerbitzuak edukitzea oso garrantzitsua dira. Aisia zerbitzuak edukitzea ere oso garrantzitsua da. Atentzio, menpekotasun atentzioa edukitzea ere oso garrantzitsua da. Baina hori askotan, eta ondo ulertu dadila, borkatu egin behar da, normalean dagokion gaineko eskalarekin, edo probintziarekin, edo foru, edo erkidegoarekin, baina modu kontzeptualean erresa da. Edo ez dauka komplikazio hondirik. Edo lortzen dezu, edo dezu lortzen. Eta hor, inguruan planteatu behar den dinamika sozialak eta horiek, denok ezagutzen ditugu, gehienok horretan ibili garelako. Baina garapen ekonomikorako estrategia bat aurrera ateratzeko bai diseinua eta batez ere implementazioa eta batez ere horrek eskatzen duen arkitektura eta metodologia askoz ere konplexuagoa da. Eta orduan batez ere horretan zentratu nahita. Ze berezitasun dute arnasgunek adibidez edo herrialde edo udalerri euskaldunek. 3 erronka dauzkatela ez bat. Erronka bada sozioekonomikoa edo ekonomikoa, bigarrena izan daiteke demolinguistikoa eta hirugarrena da soziokulturala. Eta hirurei erantzun egin behar zaie. Orduan, nola ematen zaio erantzuna 3 erronka horiei era orekatu batean eta aldi berean? Tokian tokiko sortzen diren beti gorako estrategiak eta garapen endogenoko paradigman oinarrituta baldin badaude, guzti hori koherentzia hartzen du. Adibide estremoak. Demagun, ez dakit, zer herri hartzen dudan, Orexa. Imaginatu, langabezi tasa handia daukala, ez dela benetako, zer garapen prozesuak bideratu izan dituzte. Eta planteatzen dutela, ekarriko dugu enpresa bat, akziona, adibidez, 200 lanpostu sortuko dizkigunak, eta orduan gure populazioaren iraunkortasuna bermatuta dago. Karo, 200 langile horiek nondik etorriko dira. Zer nolako hizkuntz perfila daukate. Orduan hor talka bat dago. Aldiz, garapen endogenak defendatzen duena da batez ere betik bertako komunitateak eta eragileek sortutako estrategiak eta beraiek gidatutako estrategia bat bideratu alizatea. Eta hori egiten baldin badezu, askoz ere erresagoa da, erabakitzen dezunean zer egin, zer nolako interbentzio lerroak hartzen dituzun, neurtzea ea horrek ze eragin soziolinguistikoak dituen. Plantatzen baldin badegu garapena inbertsioak ekartzean edo enpresak ekartzean bakarrik, orduan hor arazo bat daukagu ez dugulako kontrolatzen prozesu guzti hori. Hau da, udaletxe batek hori bideratzen baldin badu ez du, ezin du esan nor kontratatu behar duen enpresa horrek. Ea, hizkuntz perfila izan behar duen edo ez. Aldiz, garapen endogenoko praktika baten bitartez, komunitateik bideratuta, ez bakarrik, baina batez ere komunitateik bideratuta hori erresagoa da egitea. Orduan, euskaltasunak zer ekartzen dio, batez ere erronka bat planteatzen duela, erronka bat definitzen duela, eta da 3 erronka horien artean demolinguistikoa, ekonomikoa eta soziokulturalen arteko oreka bilatu behar dela, horrek forma bat emango dio garapen estrategiari, eta gero ekartzen duena da, erronka hori planteatzea zapatea, horrek kohesionatu egiten du. Eta baina, identitate bat zendua, baldin badaukazu, horrek ere laguntzen du garapen estrategiak aurrera ateratzeko orduan. Eta hori ikusi da.
gizartearen kohesioa ahula balin bada, eskualdeko identitatea ahula bada, harremanak ahulak balin badira, hor askoz ere zailagoa da garapen estrategia endogenoak aurrera ateratzea. Eta, nik uste horregatuko nintzateke. Beraz, esan dagoa behin bidetik, eta horregatik nik lehen akademia zerbaitegatik azpimarratu badut, eta niri bereziki gustatu zaidalako egin duen alegina, esatera doana aldez aurretik oinarritzen, bai esperientzia zenbait baloratuz, eta hainbat egileren lanak xe ustiatuz, ezta? Eta orduan alde horretatik, Joseba, zure ustez, ze hartu duzu edo, ze azpimarratuko zenuke iturri horietatik? Eta kasu honetan Euskal Herritik kanpoko aditu eta esperientzia batzu inguruan ari naiz. Nik azpimarratuko, hemen iturriak, hazin heldu dizaiodan gauzari beste heldu leku batetik. Kontua da, paradoja bat ematen dela. Globalizazioaren garaietan gaude eta teorian hemen ondasunen inbertsio funtsen eta pertsonen mugimendurako gehiago, baina mugimendu askea erabat dago. Horrek esan nahiko lukela da, kapitala leku batetik bestera mugitzen da, inbertsioa leku batetik mugitzen dira, ordenagailua igual produzitu eginda 10 leku ezberdinetan, osagai ezberdinekin, eta bar, eta orduan esatea globalizazioaren kontestuan garrantzia dutena dira fluxuak askeak direnak. Lekuak ez dauka garrantzirik. Eta justu ikusten ari garena, bai akademian, bai nazioarteko erakundeek sortzen dituzten txostenetan, azpimarratzen nola lurraldeak, tokiak, gero eta garrantzi gehiago daukan. Eta orduan arrazoia da, edo nik egin dudana, gutxi gora behar da, paradoja horren aurrean zenolako arrazoiak ematen dira. Eta orduan arrazoi ezberdinak azaldu ditut, eta hor batez ere labur bilduz esaten duena da, tokiko baldintzek baliagarriak ezen ditezkela abantaila lehiakorrak sortzeko, gertutasunak garrantzia daukala, hau da, gertu egoteak, ez bakarrik gertu fizikoki, gertu kulturalki, gertu kognitiboki, gertu zientifikoki, gertu sozialki, kohesioarekin lotuta dagoen kontzeptua, konfiantza egotea eta horrek ere laguntzen duela garapen estrategiak bideratzeko orduan. Eta gero azkeneko arrazoi multzoa da berrikuntza prozesuak. Berrikuntza prozesuaren azterketan sekulako bilakara egon da, eta hor badaude pentsamendu korronte ezberdinak, evoluzionistak batez ere, eta gero baita ere instituzionalistak, aipatzen dutenak berrikuntza prozesuak oso garrantzitsua direnak abantaila lehiakorrak sortu alizateko, enpresen bideragarritasuna denboran zehar mantendu alizateko, balio erantsia sortzeko eta bar, berrikuntza prozesuak ez dela Edisonen parametroetan ematen, hau da, norbait bere laborategian egiten duela berrikuntza hori, baizik eta gaur egun berrikuntza formula edo modu sistemikoan konsideratu egiten dela. Hau da, enpresa batek ez du bakarrik berrikuntza sortzen, enpresa askok beraien artean kolaboratzen dute edo kolaboratzen dute unibertsitateko instituto ezberdinekin, zentro teknologikoekin, laborategiekin, orduan berrikuntza prozesuak askoz ere enpresatik kanpo geratzen da. Orduan, enpresatik kanpo geratzen den heinean inguruneak segulako garrantzia dauka. Horregatik, zentzu horretan, berrikuntza gaitasunak lurraldearen arabera eta lurraldearen berezitasunen arabera eta lurraldean ematen diren estrategien arabera gaitasun horiek moldatu egin daitezke, handitu edo ahuldu egin daitezke. Horregatik garrantzia da, akademian hori esaten dute gutxi gora. Eta gero hori alde batetik, hau da, paradoja horri nola erantzuten zaion, zati da lurraldea garrantzitsua globalizazioaren kontestuan. Gero politiketaz aztertzen dugunean hor bilakera bat egon da, lehen zeuden goitik beherako politikak top down deitzen denak, hau da, estatu keynesiarrak erabakitzen du ze herrialde, ze probintziatan, ze lekutan garapena sustatzen duten azpiegiturak eta enpresak erakarriz, top-down eskema hori leku askotan porrote egin du, eta Euskal Herrian baditugu adibide batzuk,
Eta gero horren aurrean, 80. hamarkadan sortzen da beti gorako estrategia, bottom-up. Orduan, bottom-up estrategia horretan, pivotea edo gravitate zentrua ezartzen du garatu nahi duen lurraldean. Eta garatu nahi duen lurralde horretako eragileen arteko interakzioan eta eragile horiek nola definitzen duten garapen estrategia bat eta nola beraiek kontrolatzen eta aurrera ateratzen duten garapen estrategia hori. Oda, betik gorakoa. Gaur egun, esaten dute bia beharrezkoa diela, eta oso lotuta dago gobernantza multinivel edo multieskalarrarekin, azken batean, herri txiki batek oso ahuldade handiak dituelako, gaitasun ekonomikoak ez dituelako, garapen ekonomikoa sustatzeko eskuduntza ez daukalako, berez? Horren uste eta azkeneko lege aldaketekin onartu egin zaiela, behintzat formalki, baina diru iturririk ez daukate horretarako, orduan derrigorrez baliabideak kanpoan daude. Hor dago Sergio Baserrek egiten du hausnarketa oso interesgarri bat, eta da, eskalan zenbait eta gehiago jetxi, ditugun baliabideak gero eta esogenoagoak dira. Eskala zenbait eta handiago izan, orduan gaitasun gehiago daukazu baliabide endogenoak eukitzeko. Adibidez, berrikuntzaren literaturan edo pentsamenduan dagoen formulazio aurreratuenetarikoa da erregioko berrikuntza sistemak, sistema regionales de innovación. Hemen asko praktikatu da hori, horre eskatzen du unibertsitateen, zentro teknologikoen, enpresen, administrazio publikoaren arteko interakzioa, eta orduan, hori eskualde bateko eskala batetan ezinetik erreproduzitu. Horrez dagoelako unibertsitaterik, normalean, sakanan ez genuen unibertsitaterik, zentro teknologikoak ere ez genituelako, horrein dakagu bat. Orduan, zenbat eta eskalan gehiago jetxi, eta horretaz ni uste garrantzitsua dela jarretzea, horrek esan nahi du kanpoko gero eta baliabide gehiago ekiko dituzula. Endogenitatea ez du esan nahi autarkia bat. Endogenitatea ez du esan nahi bakarrik zure baliabideekin sortu behar dezu. Ez. Endogenitateak esan nahi duena da, zuk biratu behar dezula prozesu bat, ahalik eta gehien kontrolatua lurralde horretako eragileen gatik. Hori da endogenitatea bat. Komplexuago da, baina ideia nagusienetako bat hori da. Gero baliatu barko zara, kanpoan daude zentro teknologikoetatik, bertako enpresak laborategiak edo unibertsitateekin harremana sustatu beharko dituzte, eta bar, eta bar. Igual luzatu egin naiz. Tira, nolabait ere, piskate, ikusten duzu beraz, bagoaz, txostena, edo azterlanak berak ere, ibilbide bat egiten laguntzen digu, eta ikusten duzuen bezala, hainbat egilek, azpimarra garrantzitsuak egiten dituzte, eta Josebaren lanak ekarri egiten ditu nolabait ere arrasto batera, ezta? Eta bide batean eramaten gaitu, eta nik uste hor badagoela, nahiz eta ez den alderdirik, piztuta daukat. Ez entzuten? Ez da horre. Egia, bale. Esaten nuena da besterik gabe, azken batean, lanak bilakaera bat badaukala, irakurlea badoala ikusten egile nagusiek zer dioten, eta horrek nolabait ere ekartzen gaituela zera, ezta? Ekartzen gaituela espazio batera. Eta orduan, eskator, galdetzen diotez, Josebari ere, ezta? Ikuspegi edo eragiletza sozioekonomiko batetik, estrategia sozioekonomiko batetik, sakonduko zenuke pixka bat tokikotasunaren indargune eta ahulunetan zer azpimarratuko zenuke abantaila edo indargunetzat ardezakegun eremu horretan eta zer ahulunetzat ardezakegun horretan. Osarketa hori egiten dut eta txertatzen dut ikerketan niretzako literatura akademikoan askotan ez delako ezberdintzen zer den erregio eskala eta zer den tokiko eskala. Erregio eskala hemen gurean izango litzateke erkidego maila, izan edeke Euskal Herri maila, azken batean, estatu azpiko edo provintzia maila izan daiteke baita ere. Zergatik, beraiek badute bai provintzia, bai erkidegoak, bai Euskal Herriak badituelako garapen ekonomikoa sustatzeko ahalmen administratiboa. Erregioa definitzeko modu asko daude, Cookena hartzen dugu, eta Cook esaten zuen,
utzi dezagun dimentsio kulturala, dimentsio geografikoa, fisikoak eta bar, eta hartu dezagun dimentsio administratiboa. Azken batean hori dago interesa, nola sustatzen dugun garapen ekonomikoa, eta horretarako behar duzu instituzio batzuk horretarako politikak aurrera atera izango dutela. Orduan, erregioa hori da, tokiko eskala zer da? Tokiko eskala dira udalerriak, edo udalerri azpiko egitura administratiboak, kontzejuak izan daitezke, edo hiriburu bateko auzoa, eta izan daiteke baita ere, udalerrien eskuduntza maila duten beste erakundeak. Adibidez, mankomunitateak, eskualdekoak diren normalean edo partzuergoak. Orduan, nik horri ditzen dute tokiko eskala. Eta bien artean sekulako ezberdintasunak daude. Gauzatzuk antzeko direnak, baina badituzte niretzako gabezia batzuk. Tokiko eskalak erregiorekik konparatuta. Lehenik eta bien ja ipatu dut. Masa kritiko falta edo elementu klabe batzuen falta da. Eskualde guztiek ez daukate unibertsitate bat. Inkluso lanbidezek eta zentro bat. Orduan, eta garapenerako hori garrantzitsua da. Lehen esaten zuten aireportuak eukitzea garrantzitsua da garapena sustatzeko. Eskualde guztiek ez dute aireportua euki. Orduan, badaude elementu kritiko batzuk, edo laborategiak, edo zentro teknologikoak, eskualde guztietan edo tokiko eskalan ematen ez direnak. Orduan, horretarako, erregio eskalarako eraiki diren marko analitikoak eta operatiboak, adibidez, erregio berrikuntza sistema, edo learning region, edo milioi innovateur, edo distrito industrialak eta bar, horiek tokiko eskalala jisten garenean ja ahulezia handiak dituzte, ez dute balio, praktikamente. Gero, bigarren zaitu, legez ez dutela aitortua sustapen ekonomikoko bultzatzeko eskuduntza. Lehen ez zuten bakarrik feriak lehen sektorean eta turismoan uste zertxo baita ez dutela, segun ley de base de régimen lokal, edo hori izan lehen indarrean zen zegoelean, eta uste lau provintzietan lege aldaketak egon direla, eta orain sustapen ekonomikorako eskuduntza onartu egin zaiela, baina aitortze formal horretatik, oraindik hori ez da praktikaera, nidak idala, oraindik ez da praktikaera eraman, horrek eskatzen duelako, eskuduntza hori, baukate udaletxeek horretarako diru finantzaketa ere behar dutela. Eta nik uste oraindik urratxo hori ez dela eman. Zeratik ematen da urratxo hori? Praktikan, Euskal Herrian badaukagulako tokiko garapena sustatzeko agentzien sare edo mapa izugarri bat. Gipuzkoan eskualde guztiak daukate beraien garapen agentzia propioa. Bizkaian beste formula bat dauka. Araban leku batzuetan bai, beste batzuetan ez. Eta Nafarroan geografia guztiak badugu garapen agentzia bat. Horren, karo, udaletxek, batez ere, 80. hamarkadako gukizia dela eta berez, aitortuta ez daukaten eskuduntza hori bere gain hartu dute, de facto bideratu egin dute. Hau da, Goierrin sortzen denean goieki, izaten dutena da, krisi egoera baten aurrean, izaten dutena udaletxek zerbait egin behar dugu, egoera horien aurrean. Nez eta eskuduntza, eta garrantzitsuena, baliabide finantzieroak ez izan. Horren, azkenekoa da hori, baliabide finantzieroak. Hau da, gaur egun ikusten ditugun garapen agentzia gehienak, 20 bat, 10 bat, 25 asko jota usteet udaletxek finantzatzen dute. Gainerako finantzaketa edo foru aldunditik, edo jaurlaritzatik, edo Nafar gobernutik, edo Europatik lortzen dute, neurri handi batetan. Baina, baliabide propioak ez dituzelako horretarako. Eta horrek, kontuz, arazoak sortzen ditu, ez egonkortasunak, eta bar. Baina, hori dira gabezien nire ustez, potentziatasunak izugarriak nire ustez. Batetik, ideia garrantzitsu bat. Europan adibidez badago dokumento bat, ez dakit nukan, bilen edo goian. Hau da, Barka Report deitzen dena.
Bai, honek esaten duena da, eta gaur egun Europak diru laguntzak edo kohesio edo lurralde politikak aurrera erabaterako orduan erabiltzen dituzten irizpideak txosten honetan daude oinarrituta, esaten duena, egiten duen afirmazioa da lurralde guztiak daukatela garatzeko potentzialtasuna. Dene dute ahalmen bat. Edo esploratu gabetu edo ustiatu gabeko potentzialtasun bat badaukate. Orduan, hori ideia argi bat. Hau da, herrialde, edozein herri garapen estrategiak bideratu ditzazke. Bai? Bigarrena, lehenengo potentzialtasuna da, gertuena daude, udaletxeak adibidez, edo tokiko garapen agentziek, beraien gaitasuna dauka, beraien ingurunea hobekien ezagutzeko, prospektiba egiteko, identifikatzeko, jakiteko nork zertarako balio duen, norekin ondo eramaten den, gezki eramaten den, ze harremana sustatu daitezke, hori enpresetan artean asko ematen da adibidez, hori jaurlaritza batek adibidez harremanak ditzazke enpresa handienekin. Baina dauden milaka eta milaka enpresekin harreman zuzena ez dute. Sakanan adibidez, 2 urtean behin, goierri berdina egiten du, enpresa industrial guztia bizitatzen ditu. Eta harreman hori askoz ere indartsuagoa da. Gero, indar eta baliabide endogenak aktibatzeko eta erabiltzeko gaitasuna, handiago dute, horrek esan nahi duena da. Askotan, hemen dago Sotorautak, Marko Sotorauta da Finlandiako ekonomilari bat esaten zuen, badagola lurraldek eduki behar duten gaitasun bat eta dala kitzikatzeko gaitasuna. Horan, askotan, garapen prozesuetan dago jendea seduzitzeko, marroietan sartzeko, enpresa bat montatzeko, kooperatiba bat montatzeko, horrelako sedukzio jokuak egoten dira, eta horrek esan nahi duena da indar endogenoak aktibatzea. Eta hori, askotan, garapen agentziak egiten dute. Nik askotan esaten dut, garapen agentziako langileak direla kultur dinamizatzaileen parekoak. Beraien lana delako, gezki eramaten diren, adibidez, enpresak beraien artean kolaboratzea, edo elkarlan proiektuetan sartzea, eta bar, eta bar. Eta hori, askotan egiten da, dirua bustiz, baina beste askotan egiten da beste mekanismo batzuetatik. Garapen agentziak ez dituzte diru laguntzarik ematen. Beste tresna batzuk erabili behar dituzte. Eta hori da azkeneko potentzialtasuna, beste pizgarri mota batzuk dituztelako, eta gero baita ere, entidade sendoa, konfiantza, kolaborazioa, kapital sozialak, sareak, eta berrikuntza prozesuak, ikasketa prozesuak, eta bideratzeko gaitasunak handia dutela. Eta ez dakik gehiagin luzatu nahi. Denborak adostu ditugu eta... Tira, nola bat ere sarrera hau eginda, lanak berak, azkenetan lanean bertan, Josebak 2 urrats ematen ditu lana izteko. Bata da, bere ikuspegitik eredu endogeno hori zein den, eta bestea da, ibilitakozik zer ikasi dezakegu. Beraz, Joseba, nola bat ere, zer da zuk proposatzen diguzuna? Nik proposatzen dudana da, behetik gorako estrategiak aktibatu behar direla, eta nik marko analitiko eta operatiboa proposatzen dut. Marko analitiko eta operatibo hori ditu dut tokiko garapen sistema irekiak. Hau da, erregio eskalarako daukagu berrikuntza sistema regionalen konzeptualizazioa, nik tokiko eskalarako hau ekarri dut. Eta oso inspiratuta dago Gipuzkoako eta Bizkaiko kostaldeko esperientzia batzuetan. Konkretuki, kasurik txikinera balimagoa zerain. Oso ondo ezagutzen dut, ezagutzen nuen, eta edo ez lea... Ez, lea... Artibaiez, lea bakarrik. Orduan, lea Ibarrako estrategiaren. Hau hendik komplikatu egiten da, Orduan, hau ulertzeko, kontua da, behar ditugu, funtsezko ideia bat, eta hau pentsatzen dezunaren kontrakoa dijo. Ez da hain garrantzitsua bintzat hasiera batetan definitzea zer egin behar den.
garrantzitsuena da definitzea nork eta nola egingo duen. Bai? Behin, hori izaten da arkitektura. Bai? Arkitektura horretan ze eragile daude. Minimoak daude 4. Lehenik eta behin udaletxeak edo tokiko erakundeak, izan daiteke udaletxeak edo mankomunitateak. Bai? Bigarrena dago gizarteko eragileak eta norbanakoak. Bai? Hor egon daitezke ikastetxeak, osasun zentroak, fundazioak, bai? Gero, normalen garapen erakundea ez da existitzen oraindik, bai? Eta gero dago ehun produktiboa, hau da, enpresak. Lehien bat. Bale? Enpresak edo hospital bat, haibez, ez? Haibez, sakanan badukagu Fundación Klinika Josefina Arregi oso eragile garrantzitsua izan dela bertako garapen estrategian. Orduan, lehenengo urratsa zen izaten da. Eta hemen faseak daude, eraiki egin behar da. Garapen estrategiaren eraikuntza da prozesu soziopolitiko-ekonomiko bat. Ez da ekonomiko hutsa. Eta hasieran dauden dimentsio garrantzitsuenak dira sozialak eta politikoak, edo instituzionalak. Orduan, nire ustez lehenengo egin behar dena da, eta hori gero definitzen dut, lehen fasean izango litzateke egoeratzeaz bati erantzun soziala edo instituzionala ematea. Honek esan nahi duena da, tokiko garapen esperientziak sortzen dira, balin eta beharra balin badago. Norbait pentsatzen balin badu, goitik bera, hori sustatuko duela, 90an porrot egingo dut. Orduan, behar bat egon daiteke. Eta orduan, arnaskunentzako planteatzen den erronka bat izan daiteke beraien iraunkortasun epe luzera bermatzeko prozesuak bideratzea eta horretarako jabe izatea dimentsio ekonomiko purua beharrezkoa dela. Lana horretarako balio du, horretarako bakarrik. Orduan, lehenengo jabetu erronka bat dagoela, edo behar bat dagoela, edo arazo bat dagoela. Sakanan sortu zen, prozesu hau langabezia pasatu zelako 6tik 23ra. Horren aurrean zerbait egin behar zen. Goierrin, goiekirekin berdina gertatu zen. Bigarren fasea, bide horri bat marraztea. Bide horri bat izan daitezke sakanakoak 2 folio zituen. Ez da handiagoa, 6 puntu zituen, oso laborrak punpun, baina hori funtseskoa izan zen. Eta horren inguruan adostasunak lortzea. Lehen ez dut esan, baina tokiko eskalak daukan abantail bat da, eta hau ez dira zute sinistuko, batez ere politikoak baldin bazarete, da tokiko eskalan adostasunak behintzat alor honetan lortzea askoz ere errazagoa da. Zergatik, tokiko eskalan ez dalako definitzen ez zerga politika, ez lan harremanak, ez sistema bankario eta finantzieroaren arauketa, tokiko eskalan oso gauza gutxi definitu aldira. Eta normalean gauza horietan adostasuna lortzea errazagoa da. Eta inor zalantza jartzen balin bait, esango diot, sakanan, adibidez, eta sakana ezagutzen duzuenok, edo ezagutzen ez balin badezue, sakana izan balin bada historian zehar izan da gatazkatsua, bai sindikatuen artean, bai sindikatuak enpresarioekin, bai alderdi politikoak beraien artean, bai sakanako erakundeak Nafar gobernuarekin, eta bai herri batzuek beste herriekin batzuekin. Bai? Bueno, 2011an hasi genuen prozesuarekin, 2015an alderdi politiko guztiek, udaletxe guztietan, aho batez, baiezkoa eman zioten plan estrategikoari. Eta hor nago sartzen UPN, PP, EH Bildu, gero Abai, eta Izquierda Ezkerra eta PSN. Alderdi guztiek esan zuten baietz. Legebiltzarrean Nafarroan, eta gu sekulako arazoak izan ditugu Barzinarekin eta Lourdes Goikoetxearekin, bere garaian, Nafar legebiltzarrean alderdi guztiek aho batez, onartu zuten egindako, aitortu zuten egindako lan guztia, eta Nafar gobernuari eskatzen zioten plan estrategikoaren gauzapenean dirua jarri zezala eta lagundu zezala. Orduan, hori adostasun horiek lortzea oso garrantzitsua da eta posible da.
lehenengo fasean eman behar den beste eraldaketa garrantzitsua da mentalidade eraldaketa bat. Eta hori ikusten dudalako, edo ikusi dudalako historikoki adibidez Pirineoetan. Nafar Pirineoetan, egon den, ez Nafar Pirineoetan, sakanan berdinak petxatzen genuen, 2011 baino lehenago, eta logikoa da gainera. Eta pentsamoldea zen, hau Nafar gobernuak konpondu behar du. Zergatik, bere ardura delako, eskuduntzak berak dituelako, eta baliabideak berak dituelako. Eta orduan, zegoen erantzun, krisi egoera batetan, zegoen erantzun soziala eta diskursoa eta narratiba, zan Nafar gobernuari eskatzea. 2011an konturatzen garenean, horrek ez gara matzala inora, egiten dugun planteamendua da, ez, ardura ere gurea da. Guk eraiki behar ditugu soluzioak, guk bilatu behar ditugu soluzioak. Eta ez definizioan bakarrik gero beste batek egin dezan, ez guk egin behar ditugu. Orduan, oso garrantzitsua da mentalidade aldaketa hori. Eskatzeaz aparte, beharrezkoa dena eta jarraitu behar dena egiten, jarrera proaktiboa eta ardura bere gain hartzea funtsezkoa da, adostasunak ere bai. Orduan, bigarren fasean bide horria definitu egiten da, hau da, batez ere arkitektura, ez horren beste zer egin behar dugun, hemen ze jarri behar dugun, hemen ez daki zer, eta nola egingo dugu eta nork egingo duen. Eta orduan, hor arkitektura hori definitzea garrantzitsua da. Hirugarrena da, definitu dezuna arkitektura hori eraikitzea, eta hor dago garapen agentzia bat, gobernantza eredu bat, praktika bat, eta laugarren fasea da plan estrategiko bat, eta laugarren fasea da, ja hor bai sartzen zaela zer egin hori aurrera egin ahal izatea. Ze askotan egiten dira plan estrategikoak eta azkenean geratzen da kajoian, nork egingo duen ez dagoelako. Eta nik proposatzen duena da justo kontrakoa. Orduan, nola dijo? Pasatu nahiz 10 minutu, ez? Usten dira zuegos minutu? Bai. 3 minutu eta... Bale, orduan, ja lehenengo fase egin degula, bigarren fasean egiten deguna da batez garapen erakunde bat definitzea. Garapen agentzia deitzen dela. Beste leku batzuetan fundazio figura hartzen du, eta faia inguruan partzuergoa formula juridikoa dauka, beste batzuetan da elkarte bat, hor berdina da. Orduan, garapen erakundeak zer egin behar du? Garapen erakundeak batez ere, edo garapen agentziak egin behar duena da, plan estrategikoan, eta hori da, elkarrizketa prozesu zabal, ireki, ez dadila gehiagi luzatu, zer da garrantzitsua definitzea zer egin behar dugun. Definitzen dugunean, hori gero esango du, baina definitzen dugunean egiten dugu plano teoriko batetan. Gero praktikak eramaten gaitu, edo, hortan arrazoi asmatu genuen, hortan ez genuen asmatu horretarako, eta hor ilargian gunden. Orduan, paperak ez da, niretzako prozesua dira garrantzitsuak. Igual gero jamardura sartu behar dira esaten dudan guztiari, baina pixka provokatzea batik. Eta gero nire ustez minimoki 3 funtzio bete behar dituzte garapen agentzia hauek. Batetik da, enpresen arteko, dauden enpresen lehiakortasuna edo posizionamendu estrategikoa indartzea. Hau da, batez enpresa txikiekin edo mikroenpresekin aurkituko gara eta horien funtzionamenduak, gestioak, kudeak eta hobetzeko tresnak ematzea. Mikroenpresa eta enpresa txikiek duten arazoetako bada oso zaurgarritasun puntu asko dituzela eta horiei erantzuna edo irtenbidea emateko modu bat dela enpresen arteko elkarlana sustatzea, sareak sortzea, bai plano komertzialean, bai berrikuntza planoan eta marketing planoan eta bar eta bar. Eta hori oso zaila da. Eta urteak kostatzen dira, baina lortzen denean emaitzak hor geratzen dira. Eta zaila da, mesfidantza badaudelako enpresari belaunaldi batzuk autosufizientea direnak eta inor baino gehiago dakitela hau provokatzeko da.
esaten dutenak, baina gero beraien seme hori ikusi dalako urola garaian, eta esan diate garapen agentziako agentek, eta da, belaunaldi aldaketa ematen denean, seme alabek, enpresaren jabe hartzen direnean beste mentalidade batekin datoz. Orduan, hori lehen esan dudanean, kultur dinamizatzaileen papera jokatu behar dutela, hortan ikusten da, gero berrikuntza prozesuak sustatzea, berrikuntza prozesua kolaboratiba balin bada asko zer hobeto, konbentzitu behar duzu enpresak, igual, zentro komertzial, zentro teknologiko batekin lan egin behar duela, eta barra, eta barra, eta barra. Eta gero, ekintzailetasuna, emprendimiento deitzen dara, hau da, enpresak sortzea. Orduan, horrek eskatzen du gobernantza eredu bat, bai barrurako, eta bai kanporako. Kanporako maila anitzeko gobernantza esan eduna da, derrigorrez, guk adibidez akanan Nafar gobernuarekin ulertu behar dezula. Eta inkluso, Europako proiektuetan ere sartu behar dezula. Eta inkluso, Eusko Akitania. Euskadi Nafarroa, hor proiektuak ere, hor muturra ere sartzea. Eta gero, berrikuntza sistema regionala esaten duenean, lehen esan dugu, eskualde guztiek ez dute unibertsitate bat, baina unibertsitateekin kolaboratu behar dezu, zentro teknologikoekin kolaboratu behar dezu, klusterren politiketan txertatu zaitezke. Orduan, horregatik da sistema ireki bat. Eta ja bukatzen dut, eta hau garrantzitsua da. Nire ustez, tokiko garapen estrategia liburuz hitz egiterakoan eta hori, ematen diren akatsak edo okerrak. Lehenengo grabitate zentrari dagozkion ikuspegi okerrak. Askotan, imaginatu, horren biltzen gara denok eta erabakitzen dugu. Arnazguneen garapen estrategia bat definitu behar dugu urrengo 10 urteetarako. Markatu Joseba. Top down. Ardatz, gidoian urrats bat salto egin du denborak estutu diolako, eta egia da lanak badula ezaugarri garrantzitsua, eta bere eredu aurkeztearekin batera badio ere zer ikasi behar dugu egindako bidetik, ezta? Eta bat ere lanaren azken urratsari heldu dio, esan nahi duena zen, uler dezagun elkar, bere eredu azaldu ondoren, azken urratsean dio zer ikasi behar dugu egindako bidetik, ezta? Eta gidoia salto eginez, denborak estututa pasa denez, kontuan izan, eredu azaldu digu. Orain, berak azpimarratzen dituen ikasgaiak edo. Ikasgaia baino, nik 10 urteko trajektorian ikusi ditudan honen inguruan eztabaidatzerakoan eta gauzatzerakoan egon daitezken okerrak edo ikuspegi okerrak edo gerturatze ez oso egokiak, eta bada esan dudana. Hori da lehenengo adibidea. Hau da, kanpotik, esatea, lurralde konkretuetan zer egin behar duten, hori da goitik beherako eskema bat. Horrek ez du funtzionatzen gehienetan. Ez baldin badago lurraldean bertan norbait konbentzitu eta bultzatu egin behar da, sustatu egin behar da, mekanismoak eman daitezke, eta hori, adibidez, jaurlaritzak eta foru aldundiek eta egin dezakete, baina ez baldin badago norbait lurraldean eragidena legitimitatea daukana erronkari eutxiko diona, normalean diru laguntzak ematen dira eta diru laguntza agortzen denean desagertu egiten da esperientzia hori. Horre dauka bere kontrapartea, eta da top-down ere lurraldetik ere sustatu daiteke. Lehen esan dudana, tokiko eragilek esaten dutenean Nafar gobernuak komandu dizadala papeleta, top-down eskema bada. Orduan, hori da nik ikusten dudan lehenengo aketxetako bat. Lehenengo, bigarrena diseinuari, haure ikusi dudalako. Nik ikusi ditut, garapen estrategien hasierako urratsetan, sekulako txosten mardulak egiten, sekulako azterketa sakonak egiten, xeak eta... Ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa. Sakanako plan estrategioa ikusten balin badezu, dauka azterketa diagnostiko xumeak eta horreta. Eta orduan hor diseinuan, gero diseinuan ere daude beste akats batzuk, horra aipatu ez ditudanak, eta da talde profesional baten beharra gutxietxi egiten dela batzuetan, bigarrena dimentsio ekonomikoari garrantzia zaiola ematen, eta beste batzuetan ikuspegi integrala ahaztu egiten dela, batzuetan negoaz, eta horre nik asko kritikatzen dut, landa garapen politikak.
Ze bakarrik joz, bakirudi landa garapen politika bakarrik lehenengo sektorean eta turismoan landu dezaket edo artizautzan. Nik uste sektorializazio hori okerra dela eta adibidez Paco Alburquerquek asko kritikatzen du hori. Eta gero ikuspegi ideologikoari lotutakoak bi mutur jarri ditut. Bat, pentsatzen duena, eta hori eskotan gertatu da, poligono bat jartzen balin badigute, garapena sustatuko dugu. Edo karretera egiten balin badegu, garapena sustatuko dugu. Edo ez dakitze azpiegitura lortzen balin badegu, garapena etorriko da. Eta ditugu praktikak, non eta hori ez da ematen. Adibidez, Irunberrin dago akzionarentzako poligono bat, pentsatuz horren inguruan enpresa sortuko zirela. Uste eta goitzen antzeko parezido gertatu zala baita ere. Eta ja, muturrekoa, Irunberrin dago akziona, baina inguruan ez dago ezerrez. Eta Burgiko poligono industrialean daude ez dakit jarritzen duten, baina nik hori utxik ikusi, aspaldiz nahitzela pasatu, baina uste, Google Maps begiratzen balin badezu, ez dago. Orduan, badaude Europatik egindako txostenak esaten dutena, azpiegiturek, ja puntu bat eta egizten zarenean, azpiegitura gehiagok egiteak ez du garapen ekonomikoa sustatzen. Eta hori Europakoak esaten du. Eta gero, beste muturroan daude, ni populista ditu didanak, edo postdesarrollistak. Hori adibidez, Bazkel Barkerok ere kritikatzen du. Hau da, badago ikuspegi populista, pentsatzen duena, parte hartzailea balin bada ja arrakasta daukazula. Eta parte hartzailea balin bada, komunitatea, gure, hori izan nahikoa. Hori garrantzitsua da, parte hartzea garrantzitsua da, kohesioa garrantzitsua, identitate bat sendotzea garrantzitsua da, baina ez da nahikoa. Dimentsio ekonomikoa, eta ekonomikoa esaten duenean da, ekonomiko purua, hori garrantzitsua da. Azken batean, norbait, lurralde batetan bizi nahi balin badu, ongibidea, bertan lortzen balin badu asko zere hobeto. Familia euskaldunak, urteetan zehar edo hamarketaren zehar iraun dezaten. Eta hori da dena. Markatu. Trinko doan saioa, azalpenak amaituta, galderak izango dira noski. Bai, beraz, trinko doan saioa, amaitu ditugu azalpenak, galderak izango dituzue noski, ez dakit online ere galderak iritsi diren. Ez badago galderarik, hontan utziko dugu, dena den, iste aldera, lehen aipatu ez dudan kontu bata, Europako Kontseilua bera ere, eta Joseba Gerdizka esan du, nola lurralde kohesioa, lurralde oreka eta halako gaiak lehen lerrora ekarri ditun azken urte hauetan, beraz, urrengo hamarkadako erronka Europarren artean, ere badago, nolabait ere, UEMA bera ere planteatzen ari dena, beraz, garai interesante bat zabaltzen da alde horretatik, eta aurreko saioa eta honen arteko lotura bat eginez, agian, bada une egoki bat, udalerri euskaldunek lobiak eratu ditzaten, eta tokian tokiko berrikuntza sareak eta garapen sareetan, bai Gipuzkoa mailan zen beste gainontzeko herrialdeetan, lobi moduan jokatu dezaten, estrategia ekonomiko eta garapenekoak tokian tokiko errealidadera ekartzeko. Hori esan da, amaitzeko lankidea neukan aldi berean ikusten eta esaten, eta datu bat azpimarratzeko esan dit, eta hain zuzen ere da, azken biztanleri datuen arabera, bai Bizkaian eta bai Araban usten ari ziren zenbait eskualdetan berriro biztanleria gora egiten hasi dela, migrazioa da, nolabait ere gorakada horren ezaugarri nagusia, beraz honek ere ekartzen gaitu Luiko lehenengo jardunaldi haietara, nun biztanleriaren trinkotasunaz mintzatzen ginen, eta nolabait ere harrera egoki bat egiteko premiaz, ezta? Beraz, ikusten duzu Lurgune Euskaldun ez dago geldirik, oso bizirik dago, nazioartean ere 11 iturri, eta beraz, bidea edo jokoa inoiz baino garbiago. Aholku bat ematen hasita, botika onak guztiak bezala irakurri, txosten irakurtzerakoan mesedez ez dena batera irentsi. Ulertuko diazua.